Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik bai, eta ordun bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da, prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da, adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren, orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatea arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen ildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu egin da, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak lehen ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ez hautatua. Bakardade ez hautatua bizitza osoan zehar eta edozein altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura biratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ez hautatua bizi dugun momenturen bat, baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade ez hautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik, ez? Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ez hautatu bat bizi. Ez momentun batian, zerbaitek eskatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu, ez? Bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Zaintzadi proiektua fase ezberdinak izan ditu, guantxe bukatu deu diagnostikoakin, azkenian eman digula Oiartzungo herriaren argazkia, eta guain urrengo urratsa izango litzateke esku hartzia, eta bertan bi lanlerro edo egongoia. Batetik egongoa banakako esku hartzia, azkenian dia zaugarritasun bakardade ez hautatuan aurkitzen diren pertsonak akonpainamendua, eta bestetikan egongoa esku hartze komunitarioa. Betire gogoratuz, azkenian proiektu honen baldintza edo berezitasuna handiena dela sare komunitarioa, ez? Eta pixkat pertsona hauek birkonektatzea herrian jadanik dauden baliabidekin, eta baita ere baldiberian nahi gehalako pertsona guztiz sentsibilizatzen, zaintza krisi honen ondorietako bat izan baita, bakardade ez hautatua, ez? Eta azkenean, geroz eta pertsona gehiago bizitzen ari dira, eta hau pixka paliatu eta ekiditeko asmoarekin. Egia da, herrian oso erantzun ona jaso deula, eta hemendikan eskerrak eman nahi ditugu, bai eragilei, bai administrazio publikoai, baita osasun arloari, eta herriak azkenean badakala preokupazio bat eta prestutasun bat parte hartzea, ez?